salatu nahi dugu, foro honetan ez dugula hotxik, denak daudelako abiadura handia goraipatzen eta abiadura handiaren alde. Gero salatu nahi dugu ere, mugen arteko mugikortasuna bultzatu nahi dutela, baina beti ere mugikortasun motorizatua, azpiegitura gehiago egin, eta gu hemen Hondarribi eta Hendaia artean joateko oinezkook eta txirrindulariok ez daukagu nora joan, ez? Eta beti bizitza arrisgatu behar dugu trafiko artean, txirrindulaz joan nahi baldin badugu. Nahi dugu salatu Irungo udala eta enpresa pribatuen arteko elkarlana, hau dena bultzatzeko, foro honetan Bombardier enpresa multinazionala dago, adibidez, eta hori oso salagarria iruditzen zaigu bi entitate hauen arteko elkarlana. Jakina denez, Irungo udalak 3. aria ezarri nahi du, eta iruditzen zaigu hau oso kaltegarria izango dela aldiriko trenarako, eta aldiriko trena da herritarrok gehien erabiltzen dugu trena distantzia txikiak gainditzeko. Eta ez dugu ulertzen nola foro hau balizko trenaren lagunek antolatzen duten, kontutan hartuz hori, betiko trenaren kaltean joango dela hemen planifikatzen ari diren guztia, ez? Salatu nahi dugu abiadura handiko trena, ekologia arloan suntsitzailea eta ekonomikoki porrot egiten duen egitasmoa dela. Lurrari eraso, energia xahutu, zarata arazo larriak sortu, hipermugikortasuna areagotu eta herri txiki naiz hiri ertainen kaltetan lurralde hirigune handietan are gehiago zentralizatzera datorren garraiobide elitista dela HT. Herritarren gehiengoak inoiz edo behin erabiltzen du eta gutxiengo batek soilik baliatzen du maiztasunarekin. Bestalde, HT bezalako azpiegitura lan handietan baliabide publiko kopuru itzelak xahutzen ditu. Eta zarrastalkeria hori murrizketa sozialen eragileetako bat dela. Esan nahi dugu ere, duela 150 urte iritsi zela trena Irunera eta horrekin batera kapitalismoa gure hirira. 20. mendearen 70. hamarkadan eredu garapenzalea nagusitu zen gure hirian. Industria ezarri zuten, landak eta baserriak abandonatu zituzten eta espekulazioa nagusitu zen. Gaur egun lurraldearen suntsiketan oinarritzen da Irungo agintarien ekinbide garapenzalea. Industria poligonoen, eraikuntzaren, parke teknologikoen eta HT bezalako garraio azpiegituren alde egiten du udalak. Nahiz eta honek desoreka ekologiko, ekonomiko eta sozialak sortu. HT-ren iritsierarekin batera, tren eremu berriaren bitartez, trenbideak liberalizatzea aurreikusten du udalak, baina honek ez du esan nahi herritarrok espazio hori berreskuratuko dugunik. Tren eremu berriaren egitasmoa espekulatiboa da guztiz. Bulegoak, merkatal lokalak, garajeek eta merkatalgune erraldoi batek irundarron bizitzaren merkantilizazioa eta kontsumismoa areagotuko lituzkete. Honek ez du sustengarritasuna bermatzen eta bizi kalitatea hobetu baino bizi baldintzak azkarragoak ekarriko ditu biztanleontzako. Horregatik guztiagatik, Irungo zein Euskal Herriko biztanlegoaren kopuru handi batek HT-ren inposizioa salatzen dugu. Azpiegitura honek enpresa eraikitzaileen eta politikarien interesek bermatzen dituelakoan gaudelako. Naturari gabe ez dago ongizaterik. Biztanleok benetazko onura eta natura errespetatzen dituen jendarte eredu berriaren alde gaudenez, HT-ren egitasmoa bertan behera uzteko eskatzen diogu Irungo udalari eta gaur goizean hemen Eusko Jaurlaritzako bozeramaile batek onartu du beraien lehentasuna da Irun eta Lezo arteko plataforma logistikoa eraikitzea. Eta, nahi dugu ozenki salatu egitasmo hori gaintzurizketa dagolako Irun eta Pasai artean gaintzurizketa baserri lurra delako, gaur egun bizirik dagoen eremua, hortik ari da familia pilo bat
bizitzen, lanean, bizimoduak daude hor, eta jendea hortikan ari da elikatzen kapitalismori gabeko harremana batzuk sortuz, ez? Beraz, nahi dugu defendatu gantzurizketa baserri lurra bezala eta plataforma logistikoa salatu, HT salatzen dugun bezala.